Argiaren podcastak. Matxin, 2023ko ilargiak eta ilargia eta landareak. Ilargi eta landare ez da gehi, baina jaieunek o libre behintzat denbo asko honek. Asteontako kontua izango da. Egal ditxarra igual hor. Farra-farra, eh? Farra-farra. Euskalo, ze elementu nada nau. Fua, asmatzen zen. Egon harria, lurari entzuten dion saioa. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea bultzatu nahi baduzu, egin zaitez argiako kide. Ongi etorri, egun harria saiora beste astebete zementxe gaude, Matxin eta biok. Eta gaurko gaietako bat baratzegintza izango da. Horretarako, bueno, gaurkoan ikuspegi zabaltxiago batetik helduko diegu gaiari eta barkatuko diguzue lizentzia, ohiko datu irakorketak ez ditugulako egingo, gerorako utziko ditugu. Bai, eta hortako batez, Jakoba Rekondo gonbidatu dugu, baratzegintzan aditua eta divulgazioan izugarrizko lan egiten nahi dana. Eta gero esperientziaz hitz egiteko, ba, Uxu Artola, Aralarko Muxal Aragian ingurun. Baina, bueno, lehenengo Jakoba ginasiko ganez, ongi etorri Jakoba. Eskerrik asko, konbiatzeatik hemen zuen artea etortzea, eta aber, zeite deun. Hori da, zuri, onartzeagatik, etorri izanagatik. Asteko, objektu bat ekartzeko eskatu genizun, eta baratzegintzarako, ez dakit, atxurrek edo espero genuen, baina ez dezu, ekarri behintzat, zer ekarri duzu? Ba, ekarri dut, beti nekin toki guztita juten dan bikote bat, beti elkarrekin jutei alako. Eta da, Ilargi eta Landareak urtero ateratzen dugun agenda, bizi baratzean ateratzen dugun agenda, ba, urteko lanak azaltzen dizkiguna, ilargian gora berak nola dauden astero, eta gero ba, bueno, ba, apuntiak eta hartzeko, eta kasu hontan hau da irratsaioko konsultategiako erabiltzen duten agenda. Eta bertan daude, ba, bueno, ba, astero egiten dizkiaten galderak, hitz berezi bat, lantzen deguna, eta gero, ba, bueno, ba, astero sortzen dira ba, gai berrik, landare bat iburuzko izen bat ez dakit nork esan duna, eta barta orduan, niretzako hau da, ba, objektu oso oso importante bat. Eta imaginatuko esuen bezala, ba, honelako 38 daude elkarren segidan, apalian, eta orduan, ba, hori altxor izugarri bada. Gero errapasatzen duzun altxor bat? Bai, noski, noski, etengabe, etengabe. Gaina askotan erotu iten naiz, porque entzun goatzen naiz ez dakin zeinek irratsa jo batien esantzun landare honi buruz izen bat ez dakin un erabiltzen dutena, eta bua, bilatzen. Eta gero, ba, ilargian egutegia. Urtero baitare ateratzen dugun egutegia, Usurbilko Alkartasuna Kooperatiban, eta bertan, ba, lanak, eta, bueno, eta baitarea puntiak hartzeko egutegia dana. Eta, bueno, ilargian gora berak eta saltzen dituna, eta hau beti bata bestian onduan ibiltzea normalian bizkarrian. Bueno, eta egia esan, guain, galdera bat egiten hasi aurretik edo, bueno, askotan galdetuko zizuen, nundik lotu zinen baratze gintza edo baratzea munduai, ba, bizka eta aipatu guzua, nola hasi zinen, nundik atorkizun, arroi edo. Bueno, baratza, bueno, nire ustez lehenengo gauza saldu beharko litzakena da benetan zer dan baratza. Euskaldunontzako baratza ez du esan nahi gaztelaniaz huerta hitzak esaten duen gauza bea ez du esaten. Kultura mediterranearrak bereizi egiten dute jateko edo elikadura fisikoa ematen duen guniai huerta edo deitzen dira. Bai, bueno, españoles, catalanes, italianos, griegos. Eta gero bereiz egiten dute espazio aisialdirako edo elikadura emozionala edo espirituala edo estetikoako erabiltzen dituzten espazioak jardina deitzen diote. Aldiz, kultura atlantikotan, ba, euskaldunak, frantsesak, inglesak, hitz bakar batekin esaten dugu idana, eta da baratza. Guk euskeraz ez dakau hitzik lorategia esateko. Lorategia oain txingoseko invento bada. Nere ustez oso gaizki sortutako hitz bat, baina bueno, hori daukau eta
aurre egin beharko dugu, baino izan lehike eskulturategia edo eseri aulkitegia edo baino berez baratza da gure jardina ere. Orduan ni nator mundu orokor hortatikan. Gu baserri batea jute balimagea, ikusiko dugu baserrian onduan daukagula guk paisaia guztin ikusi dezakegun landare dian laburpen bat. Bai baratza jatekoa, elikadura fisikoa, baina baita elikadura emozionala, ba, ritualetan erabiliko ditugun landariak, osasuneako erabiliko ditugun sendabelarrak, usaileko landariak, loriak, frutarbolak, arbustuak, zuaitzak, arbolak. Hori dana daukagu etxe bueltako baratzea hori dana izango litzake ez da. Eta ni, ba, bueno, nik jandet familin, ba, jandet hori danetatikan, ba, batetikan, basotikan, egurra, loriak, baratza. Orduan, ba, hori gustatu izan du zait, ba, oso txikitatikan. Ideia inkonstienteki hori jaten hasi nintzen, eta ba, behidan unbukatu eten. Hemen txukatu duzu, eta esan duzu, etxe bueltako guzti hori dela baratza, gaur egun ez dut uste ala ulertzen denik. Ja, eske gaur egun espainolez pentsatzen dugu. Zuk antzeman duzu, 2018 urtea, harrapatu izkizute zabiltzala irratian eta alako kontuen bueltan, bilakaerarik antzeman duzu ba, baratzegintzarekiko ikuspegian, izan daiteke ekologikorako trantsizioan dena, bestela lantzen ditugula, denborak bestela neurtzen direla. Antzeman duzu aldaketarik baratzegintzari begirako jardun horretan? Bai, nik uste baietz. Nik uste tazteko behida zesa joiten nahi zaten zuek, ez? Hau hain dela 40 urte pentsa ezina zan. Nik uste jendia oso arduratuta daola, osasunakin, bertakua eta garaikua jatiakin, horrek dakarren gure ingurumenaren zaintza, horrek gure bizitza kalidadian dakan eragina, ondoren guai ze uste nahi gean, ze aire arnasteko, ze ura edateko, eta hori gaur egun nik uste oso, bueno, nik uste lehen lerroko gai importantena dela. Eta gai politikoena, momentu honetan. Periko Legasek esan zuen, ba, argiak argitaratu zuen sustraiko linak egin zion elkarrizketa batian, aspaldi, eta beak alexe esatezun, ba, jatia dela momentu honetan egin dezakegun ekintza politiko importantena. Eta nik uste hori gure ingurunere nabarmentzen dela. Ba, elikaduraz ardura hori, elkartzia, leheno jendia elkartze zen, ba, elkarte gastronomikoak sortzeko. Gaur egun konsumo taldiak sortzen dira, baratzezainak edo baserritarrak edo nekazarik edo abeltzainak zaintzen ditugu guk bidezko harreman bat sortzeko, eraberian kalitatezko elikadura bat izateko, ez dakit. Nik uste dut oso nabarmena dela. Bueno, eta zure partetik behintzat, ikusi deu, baratzen, baino gehiago, divulgazio nahi zela lan nahiten. Eta, bueno, ja, liburu desente magizkizua, maika gari buru edo, ba, nolatan divulgazioa eskaini denbora hoi? Bueno, igual da, denborak ideian nahi gabe horrea eaman nau, ez da? O sea, bizitza edo zure ibilbidea onilla bat bezala konsideratze balima deu, ba, azkenean bukatu dut hemen. Ez agian nik erabat erabakita, baino bai konstienteki eta inkonstienteki, batetikan nire obsesiotako badalako, horren ingurun daukagun kultura izugarri joi jasotzeko, zabaltzeko, eta gero bihardun arrotasuna emateko. Ni beti esan dut eta bizi baratzeako hasieran jartzen duten oharroitako batean nire ustez lurraz dakin jendia arrotu beharra dakau eta bere jakintza zabaldu. Gaur egun, oraindikan jarraitzen du ohitoki askotan zu lurretik bizi balimatzea edo lurraz dakizun persona bat balimatzea, ba, etzea ezer, ez da? Askoz garrantzitsuagoa da kotxetaz jakitia, edo futbolaz, edo erropataz, ez da?
Orduan, hor daukago izugarrizko jakintza bat, jende pila baten burutan biltegiratuta eta toki askotan zokoratuta, eta orduan, hoi arrotu inbierdeu, eta hoi azaleratu inbierdeu, eta atea inbierdeu, eta horrekin jende horren autoestimua sustatu inbierdeu. Netzako, hoi da, oinarrizkoa nire lanian. Hor badago zerbait agian ez dena guztiz kontra jarria, baina interneta egongo zen, gaur egun zerbait jakin nahi denean, zuzenean Google-i galdetzen zaio, horrelakotan divulgazio lan horrek ze tartea izan dezake sare sozialetan, edo ze kompetentzia du internetekin? Kompetentziak ez du, nik uste eta bat da jakintza, ze zabaldu nahi deun, ze jaso nahi deun, zer partekatu nahi deun, eta bestia da, ze baliabide erabiltze ditugun horretarako. Edo ze tresna. Nik uste tresnak onak diala danak. Orduan, hoi danak inbier ditugu okupatu, eta gure jakintzakin bete. Eta gainezka jarri. Eta orduan, gero datorren eta jakin nahi du edo zeinentzako eskuera jarri. Hala ere, bai, baina sartutakoan beti agertuko zaizu beste web horriren bat, dauta beste, eta ereduaz ere hitz egin genezake, denak ez zirelako izango, edo hemen jakintza duten orok ez dutelako interneteko orrialde bat eta zabalduta, bai. Zure kasua da ezberdina da kasu honetan, baina ereduak ere nondik nola iristen zaizkigun internet bidez desberdina izango da ba. Bai, man noski, hori baino da iozin gauzai buruz, eh? Orduan, hor netzako kakua da hezkuntza. Gure baratzak zenbateko garrantzia dakan hezkuntzan. Eta hortik arabituko ginak, eh? Eta hor ja, oso gauza simple batzukin guk aur bat edo gazte bat presta dezakegu lasai asko beak esateko hau ez da egokia, hau bai. Da, gaur egun badauka, hezkuntzan. Ez etzan, zenbat nizan baina ez ez besan, eta... Ez. Ez dauka, ez da eskoletako jantokietan, pentsa. Ja, jatenak da kakua. Da? Kultura edo... Bueno, kultura hitza bera dator kultibaretik. Kultura ez da... txapela jantzi txistua jota horrezkoa dantzatzia, edo sinfonika bat entzutia. Kultura da lurra lantzia. Eta euskeraz oso garbi esate deu. Beste hizkuntzatan, bueno, nik ez detain garbi ulertzen, ez da? Baina persona kulto bat esan nahi deunean, persona jantzila esate deu, ez da? Eta jantzila zer da? Jantzi, ez da? Jan, jaten deuna. Eta jakintza zer daba, jakiak, claro, jakintza da janari fisikoa lehen esan duena, baina baita janari emozionala, janari estetikoa, janari artistikoa, dena horti dator. Osea, guk jango ez bagenduke ondo, ezingo genuke beste kultura, gaur egun kultura ulertzen dugun hori garatu, osatu, sortu. Zatik gure denbora pasako genduke, janaria sortzen edo janaria bilatzen, ezingo genduke biolontxelua jotzen ikasi. Ez? Orduan, netzako kakua da hezkuntzara sartu behar dugu, bueno, bai jantokian, baino baitare jakintza hori gero gelan ematen, ez da ni beti zaten dut, eskolak izan beharko luekela baratze erraldoiak. Eta hor dena ikasi, ez? Negutegi batzuk. Ez hormigoizko izugarrizko egiturak, baizik negutegia handi bat, eta horri ikasi dezakezu, ba, matematika, euskera, inglesa, geografia, gimnasia, dena. Orduan, hor asko daukago egiteko, baina eraberian oso interesgarria dan egoeran gaude, alde hortatikan, ez jende asko dago arduratuta gai horrekin, eta bueno, aber iristen da momentu bat gure politikoak hortara jartzen dian, seguruna danak aldatu inberko ditugu, claro. Ni galdetu nahi nizun, baditut, galdera sorta bat prestatu ez zure egiteko ez dakit, danak ingo izkizudan, baina ikerketa modu ez galdetu nahi nizun, divulgazio lanetan urte morloska bat damak izkizulako, nondik bilatzen duzu eduki guzti hori, nondik edaten duzu? Bueno, nik eaten dut herri zerri,
Eta etxez etxe ibiltzen nahi zenian, ba, adidez lehen goaztian, ba, Maruri Jataben izan itzan, Zarautzen izan itzan, orduan, bueno, ba, jendia datorren zutea, baina baitare ematera, ez da? Ni bete zatez, eman eta hartu. Horrena eman eta gero hartu. Eta jendia prest dago. Eta jendia giro batean sentitzen danian, ba, prest dago bere lehen esan degun toki askotan lotxatzeko moukua iruditzen zaion jakintza hoi azaleratzeko eta bere autoestimua indartzeko, ez da? Batetik hoi, bestetikan, ba, elkartrukiak, ba, jende askok idazten dit, eta gauza bialtzen dizkit, eta hori oso eskertzekoa da baitare, irakorketan, zetik, badirudi ez da hola ez dar, baina asko dago, euskeraz, ba, mundu honi buruz idatzita, jasoa, eta sortzen nahi da, etengabe, ikerketak ebai, orduan, bueno, nik uste, hortikan, batez ere, hoietatikan janden nik, etxetikan, klaro. Eman eta hartuz gain, bai, ezaguna dauke, bueno, nor norekin edo landarea ez dala zer. Bai. Oire, pixkata ipatzea duzu. Bai, bueno, hori da, bizi baratzea idatzi nunean, ba, bidaldu nien, ba, bueno, ba, ezagun mordoska bati, ba, berze iruditzen zitzaien, hizkuntza, gauzak esateko era, bueno, zan lehenengo liburua, zan estilo hortakoa. Eta niko txura dakat, ba, zerbait egiten detenean, ba, bueno, ba, gaioi interesatzen zaion jende bati, ba, bialtzeko eta bere iritzik eta jasotzeko eta bar. Eta orduan kasualidadez, ba, hizkuntzakin lan aitezun jendiak, ba, gauza beretsua esan ziaten. Ba, hemen ik landaria nor bezala tratatzen dek. Nes? Eta nik zez joan, noski. Zein berdet, zer bat bezala tratatu? Osea, aulki bat bezala edo maiau bezala tratatu landare bat? Bizidun bat, landaria badia, nor, ez da? Erabaki hartze dituzte, hizkuntza badaukate, memori badaukate, gu baino askoz ere jakintzuagoa dia. Askoz ere, guk ez dakiu, ez zerre oa indikan landaria buruz, oso gutxi da guk dakiguna. Eta 350 milioi urte da makizkile mundu bontan, guk bakar bat, orduan, nor norekin noski. Zabaltzen joan da, baratzea aipatu dugu lehen, eremu zabalago bat dela, ba, zaite, barazkiak jartzen ditugun eremua baino, eta bai ezagutu zaitugula pixka bat tematuta basoarekin. Ez egit, basoetan ze esperantza edo ze begiz begiratzen diezun basoei? Bueno, nik ustez basua, a ber, azteko... eta horri buruz ere idatzi dut argian, ez genduke basua hitz egin behar. Mendia hitz egin beharko genduke. Niretzako mendia da gauzak asko hobeto ulertzeko erresten digun hitza. Gertatzen dana gaur egun, ba, mendia hitz egitezu eta emateu kirolari jazeala. Orduan... Lehengo jendeak mendia ez zuen hitz egin goala ere. Ba, Bai. Leheno, basua hitza guk gaztetan ez dugu ezautu. Oiana ere ez, iparraldea jute hori mazera, oiana entzungo zu, txoko batzutan, baina basua inoiz ez zan aipatzen, guk inoiz ez, mendila. Eta hor dun, egila da, ulertzeko, eta gaur egun dagon arazo handina, hoi da, mendila mendi bezala ulertzen duen jendiak, edo mendila baso bak, utx bezala ulertzen duen jendian arteko ba, borroka dago. Eta mendila da, ba, ez da bakarrik basua, edo basogintza, edo zuaitzak, edo arbolak, edo arbustuak, edo zuegurra, edo zura, edo perretxikuak, edo ardik larrian, edo bihorrak, edo energia, edo ura, baina hori dana da. Eta horren horrela ulertu behar dugu mendila. Eta horren barrenen basogintza, noski. Baina hau da, Euskal Herrin, ba, amar mende edo getioko borroka bat, oraindik argitu ez dana. Baina garai bakoitzean egokitu izan da garai hortako premietara. Badidez, ama lau, ama bost, ama seigarren mendian, izugarrizko borroka lege lari arteko borrokak izan zian, ba, batzuk nahi zuelako biharrak sartu, eta bihorrak ba txirpik edo landare berrik janite zituelako,
Eta orduan, ontzi gintzan bihartzian ba, zuaiztan taiak ezintzian sortu, eta geho etorrezian burdina landu nahi zutenak eta suegurra nahi zuten, eta ikatza nahi zuten lepo, eta haik moztu inbertzuen baitare. Orduan, baino, iriste zian akordio, eta orduan, hortikan sortzen dira lepamotzak, sortzen dira ba, oi, zuaiz motzak, lepatutako arbolak, bueno, kultura bat. Gaur egun ez dago hori. Gaur egun bueno, netzako daukagu izugarrizko desastre bat mendian kudeaketan, izugarria, ez? Badirudi kontrajua gehala, ez? Ba, larriak nahi ditugunak edo bioanistasuna nahi degunak edo zura kalitatezko zura sortu nahi deunak, bakoitzak ba, bere burruka da, badirudi da hola, ezta? Ta hori nere ustez astakeri bada. Eta bueno, administrazioa nola Parisia beida dagon, ba bueno, esan dezu ez da okula kultura eta etorkizuna beida ikustezu kultura sortzeko aukeraik edo? Ba, eske beste aukeraik ez da, sortu beharra dakau. Lentsio, ogeosio, etorrikoa. Obe beharrez edo ala beharrez, baina etorriko da. Pinuakin gertatu dana. Ez? Niko handela amabost urte esan unian, bo, guk ezautuko dugu Euskal Herria pinui gabe. Eta jendia parraitezun. Ba, berdina. Guk ezautuko dugu Euskal Herria eukaliptoi gabe. Bai, noski, ezautuko dugula. Eta badakigu, noiz gertatuko da, nola gertatuko da, zergatik gertatuko da, dena dakigu. Baina ez diozute esaten. Tezatik zute eukaliptua landatzeko. Eta eukaliptuan presilua, zuk ez dezu jarriko. Zuk eukaliptua landatzezun momentutik zure lurraia ez da zuria. Eukaliptuan presilua Txilen jarriko da, edo Brasilen, edo New Yorken. Orduan, egiten nahi geha, ba, bueno, erokeri bat. Erokeri bat. Erokeri ja ez, txorakeri bat, hobeto esan da. Txorua eta erua ez dira gauza beha. Zorakeri bat egiten nahi geha. Hala ere, hori maila batzutan alda izango da, baina gero herritar gisa edo, gero talde gehiago dabiltza basogintzaren inguruan esango dugu, mendia esan beharko da gian, basoa bizitzeko beste modu batzuren bila, esan bezala, ba, lehen beste garai industrialago batzuen tatik, eta desberlein erabiltzen zelako basoa, horre ere esperantza iturri bat egongo da bintzat. Bai, dudigabe, eta, bueno, udal batzuk ere bere mailan jasi dialanean, eta arazo larriena gure kasuan, eta Euskal Herria hor okorrian behidatuta Gipuzkoa eta Bizkaia da, eta oso jatorri ezaguna eta garbila daka, eta da, herrian lurrak zianak privatizatu zianien. Hoi da arazoa. Nafarroa edo Araba jute bali magea ez dago arazo hau. Ez dago. Ez da posible. Ez da posible administrazio batek horrela jokatzia. Aldiz, Gipuzkoan da Bizkaian, ba, jauntxo batzun eskutan gaude. Egon gea eta gaude, baina hori da oso ean egungo gauza bada, eh? 19. mendeko gauza bada, eh? 19. mendian izan zian desastre guztik, ez dakizen bat gerra karlista eta ez karlistak, eta horri buelta eman alizateko, ba, herrik egin zuten altzan, ba, bere jabegokuak zian lur publikoak saldu. Eta orduan baia, mendigintza pribatua sustatu zan, erabat. Eta orduan ba, horti dator arazua. Orduan, egin behar deguna da, lurra publifikatu. Oso argi dago zein berdan. Azkenen asterekotasunen dauko aukera zure iritzi irrati saioak entzuteko eta gai hau dena landu alizateko. Eta zeatik eusti jozu ba murri edo zure jakintzai partekatzeai? Zeatik eutxi, ba nire ustez oso garrantzitsua dalako. Beharretik edo? Bai, bueno, batetikan nik nahi detelako ba, zabaldu. Nik jasotzen deten jakintza hori ez da netzako. Nik uste interesantena dela zabaltzia.
Eta horrek sortzen du beste jakintzak mugitu iten ditu. Aizu, ba, guk herrin, gure herri nola ez da esaten, gure amonak nola esate zion horri, edo, horrek ekartzen du buelta izugarri interesante bat, ez da. Eta gero nik gauza bat, beti errepikatzen dut, eta, bueno, liburutan, behin baino gehiotan jarri dut, eta da, eta, bueno, gure eguneko lema nagusitako bada, eta da, hemen dana dakinik ez du. Baina gur danon artean dena dakigu, eh? Jakin berdan guztia guk dakiguna da. Orduan, hor bide oso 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 interesantiak dira, bai, bai sare sozialak, bai bueno, webgunean sortzen dan aurre atatzeakua, eta bueno, irratsaioa zuzenean hori gertatzen da, ez da? Nik uste dut hori oso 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 importantia dela. Lehen esan ditena, jendia arro sentitzia dakinaz, eta heredatu dunaz, eta askotan inkonstienteki ikasi ditugun gauza hoik. Zure agenda kuskusatzen ibilita, itzaz beteta dago, ez dakit, zure laneko edo asteko momentu gustukoenetako bat edo nabarmentzeko moduan zinaken? Astekua? Zure lanari dagokiona, baina. Bai, lanakin lotutakoa? Bai. Bueno, ni normalian oso gustua ateatzen naiz irratsaiotik. Beti sensazio antzeko aukitzen dut. Eta iruditzen zaite dela gauza simple batekin zenbat gauza mugitu daitezken batian eta bestian dareago eta honeago eta hori, ba, bueno, ba, zuzenian harremanetan sartzen da jendiakin, ez? Ba, WhatsAppa idazten dutenak programan zehar, galderak egite dituztenak. Eta gero horrek ekartzen du ondorioa. Gero ni ez dakit noa joten naizenean o herri batea o bestea o ba jendia nola etortzen dan, ez da, ta zuk astuta daskatzun gauzak batu aztezkitzu, hau esantzen du, ez dakit nola eta hola eta hau zer da eta guk hola ez da egiten eta ordun nik astero dakat sensazio hoi programa bukatze deunean eta oso emozionantia da. Bueno, eskerrik asko Jakoba, eman diguzu esplikazioa, azalpen da jakintza guztiatik, eta baina astero ezela bisitari bakoitzai kantu bat eskatzei hau, ez dakit ze kantu proposatzen zen gorko, bukatzeko. Ba, entzun gaizu, oso politia. Sentimentu asko dauzkan erekin orain kontatu biharrak. Ez dagin nola zuzenduko iran egin dituzten okerrak. Pazientzitik ez naiz atera jangoikuari eskerrak. Leku askotan jarri dituzte tristura eta negarrak. Lehen amar lagun ginen etxian, ta orain hiru bakarrak. Lehen amar lagun ginen etxian, ta orain hiru bakarrak. Atentzioa izan zazuten nik esandako hitzakin. Nere bihotzik ez da postutzen dirua eta gauzakin. Ez dakigu noiz jarriko geran konzuelo ta pozakin. Bi zeme hilak, beste bi preso, beste bi nondan ezakin. Milagro ez da ni egotia, cuidado eta kezkakin. Milagro ez da ni egotia, cuidado eta kezkakin. Matxin ez tegitu hartu zaren, baina kantuak eskatzen ditugu eta gero eta bertso gehiago jasotzen ari gara, eh? Bai, oso tradizionalako ez tegit, ze jende ekartze duen. Bueno, aurrera jarraituko dugu eta gaurko esperientziarako Uxue Artola konbiatu dugu, ongi etorri. Eskerrik asko. Aralarreko Moxal haragia egiten duzue zuek, ala? Hoi da, bueno, gu Aralarreko izena dator, ba, bueno, Aralarren ibiltzen gehalako, gure baserri ere Aralarreko eremuan kokatuta dolako, eta bueno, hortik entxe jarri genuen izena. Amezketan zaudete, Loiri baserrian. Hoi da. Bueno, gaina plateren ikuste hemen Moxal haragia edo ekarri guela, eta probatzeko behintzat bota beharko dugu plantxa, ea
Baina jan aldezu zuk, Eli? Moxalaragia ez, nik behorraragia bai. Zuk? Nik ez, ez dago rekuerdo bintzat, hasi que probatzeko gogokin. Bueno, entzulari esango diogu, entzue ez direla interferentziak, matxinari dela plantxean zerbait egiten. Gukalare, uxue zugan dugu interes gehiago eta konta eguzu. Noiztik hasi zara proiektu honetan edo nondik nora sartu zara? Bueno, behorrak egiesan izan die aspalditiken, gure baserrin. Baina bai pixka bat sumatu dugu, ba bueno, lehen Tolosako arategi batea kentzen ginu zen. Eta gure itxi zanetiken, ba bueno, pixka bat nora ezen gelditu ginen, ba bueno, muxal hoiekin zer egin eta jo, ba pena ematen zigun, ba ikustea dena prozesu guztie gure baserrinin eta gero kanpora joaten ziela. Orduan ba bueno, pixka bat horri buelta batzuk emanez, esan, jo, zergatik enez ba lehen ohitura baldin bazan, ba hori perreskuratu berriz eta horrexegatiken, ba bueno, salmenta zuzenan bidez, ba gure baserrin jaio eta hazi eta ezitze deun muxal horren aragie eta bueno, egia mimoz azten deun hori, ba bueno, gu geuk baserritiken zuzenean bezeroei edo herritarrei eskaintzea. Esan duzu, prozesu guztia zuen baserrin tezuela, nola da muxal azteko prozesu hori, biskat esplikatik duzu? Bueno, muxala jaiotzen dan momentutiken, ba, aman esneakin, eta bueno, handik hilabete batzutara, ba, mendin edo larren bilatzen du, ba, belarrakin azitzen da, 8-10 hilabete arte, ja gero hortiken aurrera, larren erabate larren ibiltzen da, baina bai azten ga pixkanaka, ba, bueno, zereal batzukin komplementatzen, ba, bueno, pos pixkat aragioi sustantzi pixka bat hartzen juteko. Zenbat hilabete behar izaten ditu moxal batek, ba, jateko moduko egiteko edo horre izango da, ez? Aragiaren xamurtasuna eta zaporearen arteko oreka bilatu nahia? Hoi da, bueno, batzuk badaude oso gutxi, baina bueno, aman errapetiken kendutakon baina hiltegirera ematen dutenak, gu gure kasun aragie pos, pixkat sustantzi gehiago edo trinkotasun pixkat gehiago izateko 15-20 hilabete tarte hortan gutxi gora bera eramaten ditugu hiltegia. Eta zuen muxal horiek, iltegia mena horretiken, aipatu zuen ma hostia bete, ma hostia bete horiek denak mendin daude, aralarren esango nuke edo? Bai, bueno, garaien arabera, erabatezin da mendin aralarren euki, bueno, bere fetxak eta badaudelako, baino bestela, bai, osea, mendin aralarren ez baldin ma, baserriko belarditan, baino erabat kanpon. Eta zereala ematen baldin bat diure, kanpon libre aske dabiltzela bertan zelaien bertan ematen diau. Kontsumari dagokionez, duela ez zein beste urte ere gure herrietan ikusten ziren, zaldi arategiak edo zaldi okela saltzen zuten lekuak, gero eta gutxiago daude, ala? Bai, nidaki dela Gipuzkoan ezagut bakarren bat edo igual egongo da, baina Mentolosaldean eta gerri mintzet ja ez dago bat ere. Eta zuen salmenta nora bideratzen den duzu orduan? Ez guk zuzenean, ba bueno, baserritiken ja bezeroan gana, ba bueno, ba zenbait aldizkari edo bueno, sare sozialak baliatuta, ba bueno, pixkanaka zabaltzen goaz eta hoize da gure merkatu edo jende hortara iristeko bide bakarra. Planteatu duzu inoiz beste herrialde batzuetan agian ohitura gehiago dago, kulturala dela aipatu lehen ere eta ohitura gehiago dago halako aragia jateko, planteatu duzu inoiz beste merkatu batzuetan sartzea edo zergatik gusten diozu honi? Bueno, gehien bat, bueno, ez dakit buru horkeri pixka da edo, baino bertako arraza bada, osea guk Euskal Herriko mendiko zaldi arrazakin itzen dugu lan, galtzeko arriskuan egontzan bere garaian, orain naiz ja nahiko errekuperatuta da on, baino ba bueno, nahi dugu bertakoa bertan kontsumitzea eta zabaltzea. Jakoba, ez dakit behi da ikuste dizut hamburguesai, zemuzko itxura hartzea zu edo? Itxura ez dakit, usaila eharra intzat. Bueno, ba, esan duzu bertako arraza gala gaina, oire bai notatuko ez, arraza desberdinak ekartzea planteatu zu aragitako edo jarraitu nahi duzu bertakokin? Ez, osea, burutik pasaretza eguin, beti ukido arraza hoi eta gure asmo horri ustea da. Oraindik ez gara iritsi probatzea da, baina ze bere izgarri ditu aragi honek edo gero gure balorazio egingo dugu, baina... Bueno, propietate aldetiken, bueno, zenbait nutrizionistakin eta hitz eginda zan, ba, burdin asko du, gantz aldetiken arinagoa da, beste zenbait aragi baino, eta horregatiken esaten dut adibidez, ba, aurrentzako, pertsona helduentzako eta oso kalitatezko aragi edala,
ba, propietate horien gatiken, vitamina aldetiken asko, ez dakit, ni jan oso gustoa itet, urte damakizki guetxe noi konsumitzen, ez da guiniungo zaik izan, baino bai jendek igual, pixkat, ez dakit, irudikatzen du gehien bat animali moto hortan, bai, oitxure falta lehen aipatu deuna, edo orduan horrek ematen dio pixka bat, atzera pausu bat edo iten du jendek. Baino probatzen dunak, eta lehenengo aldiz probatzen dunak, berriz kontsumitzeko gogoa du. Formatutan lortu dezakegu aragi hau? Bueno, guk mutxala osorik nola, bueno, zatzen deun, ba, lote bidez, edo bai, gero ja igual pieza batzuk individualki zatzen deun, baino ez, lote bidez iten deun lan. Eta zuen proiektua nun aurki daiteke edo interesa duenak nora jau beharko luke? Bueno, ba, sare sozialetan, ba, hoxen, Aralarreko Ustialeku izenakin, ba, hortxe bilatuko, ba, gure eskaintza, eta gure egunerokotasun oire pixka bat zabaltzen saiatzen gea, ba, bueno, ba, ze ibilbide egiten deun urte guztin edo erakusteko. Ba, ez egin, Matxin, nahi eta bukatu duzu nahin puntual, baina probatzeko denbora ere emango digu. Bai, probatu gau, ez egin edarik eo baukeu nahi probatzeko, baina... Jakobak ba omen dauka, sagardo pixka dekarri do. Sagardoa, edo marmita osoa, ez dakit. Zuek, ala ere, denbora gutxi xema, bueno, gutxi, gaur goizeko proiektua dela kontatu diguzu. Etxean, aspaliti dituzuela moxela, baina honetan buru belarri sartzeko autua, orain gutxiko, amen da? Bai, salmenta zuzenakin abendun hasi ginen, eta hoixen, ba, bueno, lau bos, normalean banaketak hilabetean behin edo inditugu gutxi gora bera, eta hoixen, ba, lau bos banaketa inditugu, eta, bueno, horrekin aurrea jarraitzeko asmotan, edo, bueno, aber jendek ze erantzun... Momentuz, jendean erantzuna, ze muzkoa? Bueno, ba, egia esan pixka bat hasierako hau izan da nobedade bezala, edo, bueno, bun haundixia marra izan da, baina, bueno, espero dugu aber aurrerantzean ere, ba, jendek estimua izatea eiten duen lanai eta ateratzen duen produktuei. Boom, esan dugulako eta esan dugulako nun aurkitu daiteken proiektua, Aralarreko nun aurkitu daiteken, baina ja ez duzue, aurtengo aragirik. Bukatu bueno, zaizkizue, bukatu zaizkizue. Bai, lehen urteko musialak ja ba, bukatu die, eta baina, bueno, irailen aurrea jarraitzeko pres gaude, eta, bueno, prozesu hortan jarraituko dugu. Bago esan, oso ona, eh? Sekula probatu agara zinen eta... Astoa eta probatu denezken, egin esan musial aragia ez, oso gertu tokatzei gaina, Aralarreko musial aragia eta egin esan oitura kaldatu eta probatzeko gogoa mateu bintzat. Bueno, baguko oiturari jarraituko diogu eta zuen produktu bat saskira gehituko dugu, orain arte batzu-batzuk bildu ditugu, hemen ditugu agerian Balderlipeko eztia, baita Arkatza garagardoa ere, Baztango xurie, eta zuek zerrakarri duzuek, loterako? Bueno, ba, nik musal hamburguesak ekarri ditut. Eta, bueno, hortxe saskian sartzeko, Jakoba pasako izkizue. Ba, saskira sartuko ditugu, datorren astean augustiaren argiako produktuak ere baditugu, eta augustiaren zozketa egingo dugu, eta horretarako zozketan parte hartzeko usu eskatuko dizugu, galdera bat egin dezazun, zure gaiaren inguruan, ea, eta entzuleak erantzuna jakin ezkero, edo susmore bat izan ezkero, ba, zozketan parte hartu alizateko. Vale, ba, nire galdera da, bueno, normalean behorrek umea gauez egiten dutela, eta galdera edo erantzun beharrekoa da, zergatik? Bueno, ba, esango du, argiako zenbakira bidali beharko duzu, zergatik egiten dute, o, zergatik erlitzen dira behorrak gauez, eta zenbakia 688-6-9-4-5 agian hemengo... Zea, parrila hau txekin ez da, ongi entzun eta Matxin, errepikatuko duzu. Bai, noski. 688-6-9-4-5 Erantzunak, bai, audioz eta baita idatziz ere onartuko ditugu. Eta, bueno, hemen soziade bat montatu dugu baratza beharrean. Bueno, honekin... Ba, osasuna. Osasuna, eta honekin itxiko dugu. Jakin, gaurko saioa, oiko moduan, argia.eus eta bizi baratzea plataformetan ikusgai izango duzuela, eta baita gainerako bideo podcast eta podcast plataformetan ere, eta gainentzen, badatorren astera arte, Matxin? Noixo, topa. Hira.
Egon harria, lurari entzuten dion saioa.